Pospolo mogolo eta konpaini izatatzea. Justo lehengo urten utzi zuen Tolosako payaso taldea da, eta 20 urte intzituen lehengo urten, eta urten esan dugu, bueno, omenaldi txiki bat ingo dugu, eta bueno, hortaz. Mozorrok die pareja, Pospolo eta Mokolo, nola ez? Eta geho, Pospolo eta Mokolon antzerkitan, antzestlanetan, ite izituen personajek. Ba, hor dare, Don Martin, txakurra, militarra, eta museoko zaintzailea. Aurten 407 gare baindik baten bat konfirmatzeko dago. Ta adinak, ba bueno, beti bezala, hola, koskorrak batetik, hau da, 10 urteetatik, ba gurasoak arte. Ta bueno, abestit arten, ba urtero bezala denetatik sartu dugu, asko euskaldunak, besteak gure bai, baina aurten bereziki Pospolo eta Mokolora ezik sartu nahi genituen azkenen behai omenaldi bat indiegu, eta hasierako buka, osea hasierako eta bukarako abesti dena Pospolo eta Mokolonak die, eta erdizkare hor baten bat sartu dugu. Ba, entxegutan, ba, hasi ginen urtero ez dela urtarriak 10 hola izan zen lehenengo entxaiua, oaengo zia orokorra ikasi dugu, eta gaur hasiko da sarrerak. Aurten ateako gea Pospolo eta Mokolota, nire jantzia da Mokolonan. Itokatu zait museoko zaintzailea, eta da, ba, traje urdina, eta ba, galtzak eta trajea. Itokatu zait txakurra zateatzea, dala buzo bat bezala animaliana, eta da, ietxo marroiekin, eta daka gorro bat, eta gorroa daka ba, mingaina eta txakurran arpegia. Ni ateatzen ez museoko zaintzaile bezala, eta nire trajea da traje urdin bat. Bi alabak ditut, ateatzen diela urtero, eta guain dela 5-6 urte inguru hasi nintzen bereiekin ateatzen, eta bueno, ondo pasatzen nula segitzen dut ateatzen urtero. Ba, ni ba, lehen gurtena hasi nintzen, da gustatu zitzaiten ba, nola ateatzen ginen, eta ba, azkenen lagunekin eta etegea, eta orduan gustatu zitzaiten, eta aurten ebaik animatu naiz. Ia da makizkitzei urte ateratzen kirikinokin, eta egia esan urtero ba, oso ondo pasatzen bai lagunekin, eta bai, bueno, atatzen jende guztiakin. Ba, asko gustatzen zaitelako ondo pasatzea, eta lagunekin ba, asko disfrutatzen hemen. Plana prinsipioz da egun osoa dantzaitea. Gelditu ite dugu eguerdian, bazkaltzeko, eta gero zezen plazara jutegea ebai, baina hortik eta gero gaue arte dantzan segitzen dugu. Ba, goizen abiatuko gea, eta Tolosatikan ba, bueltatxo bat emango dugu, eta jugogea gure, bueno, ba, gure eskola han bazkalduko dugu, guk ekarritako janariakin, eta gero beste pixkatiko dantza, eta zezen plazara goaz. Guztia pasatzea, Tolosako kaletik dantzatzen, gero berriz eskola gueltatzea bazkaltzea, eta txalden zezen plaza zezenak ikustea, eta azkenik ba, beste pare bat antzaituko. Ba, ondo pasa.